Eta gaurkoan liburu baten aurkezpenarekin aurrera jarraituko dugu, hementsa ditugu liburuaren bi egileak, Tres Tristes Trileros, Patxi Zabaleta eta Flore Naoiz, arratsaldean eta ongi etorriak bioi, Salva Telebistara. Arratsaldean, eskerrik asko. Konta iguzue, noiz argitaratu zenuten liburu hau, duela gutxi ez, izan da argitarapena? Joan den azaroan atera zen, 2016ko azaroan, eta geroztik egin ditugu aurkezpena, izan du ginen baita ere Durangoko azokan, eta ondoren eskatu digute herri eta elkarte batzuetatik ez bakarrik aurkezpen moduan, baizik baita ere eztabaida ondoren sortzeko eta gutxi gora bera gure egoera politikoaz eta iragan hurbilaz hitz egiteko jendeak badauka gogoa toki batzuetatik, orain ere deitu berriak gaude beste tokiren batetik, eta hor ibili gara liburua aurkezten eta liburuaren aitzakian baita ere beste araketa edo azterketa batzuk egiten. Zer nolako harrera izan du liburuak? Dakigunez nahiko ona. Esan beharra dago pertsonai horiek, Arbeloa, Del Burgo eta Izpun pertsonai ezagunak direla, eta horre sortzen du jakin min bat, ez? Eta horrekin batera nik esango nuke momentua ere egokia izan dela, ez? Azken finean badago egarri bat, Euskal Herrian eta bereziki Nafarroan efervescentzia politiko bat edo badago, eta Nafarroan aldaketa instituzioetara iritsita eta badago jakin min bat Navarra Foral eta Espainola deitzen den hori nola sortu zen, nork sortu zuen, nork ekarri zuen, eta hori ulertzeko hiru pertsonai hauek nahiko importanteak dira, liburuan esaten dugunez, ez beraiek uste duten bezain importanteak, eta hori da liburuaren helburuetako bat, ezta? Beraiek marketing handia egin dutelako beren pertsonai profil hori lantzeko, baina gero benetan erabakiak hartu dituztena beste batzuk izan dira. Baina nabarmena da gogoeta horren beharra badagoela, eta jende asko sentitzen duela iragan hurbilaz kezkatzeko gogo hori, ziurrenik ez delako iraganekiko lotura hutsa, baizik eta oraina eta bereziki etorkizunaren inguruko aldaketa gogoa edo. Hiru izan zarete egileak, hemen bi zaudete, baina Jose Mari Esparza ere zuekin batera egon dudan, nork izan zuen liburu hau idazteko ideia? Nori bururatu zitzaion? Adostasuna hiruok bilduta hartu genuen, deitu gintuen Txalaparta argitaletxeak eta gero beste lagunen batzuk, egin genuen ere bazkari bat, herri honetan badakizu, gauzak adosteko egin behar izaten da bazkari bat, eta hor kafea hartu genuen erako adostasuna geneukan. Bakoitzak landu du pertsonai bat, Jose Mari Esparza ez dagoenak landu du Arbeloa. Arbeloaren historia aztertu du eta hor azpimarratu ditu bere ezaugarri nagusiak, alegia bere kontraesan nabarmenak eta baita ere nola orain dela 40 urte edo 45 urte defendatzen zituen gauzak eta helburuak eta bere jokabideak ez duten deus ikustekorik gaur egungo bere jarrerekin. Hori oso nabarmenak gelditzen da, eta uste dugu horrek ere laguntzen duela Florenek esan duen alegin horretan, alegia jendeak aztertu nahi du egoeraren nondik norakoa, aztertu nahi du navarrismoaren sustraiak eta jokaera horiek zer oinarri ideia mailan edo historia mailan duten, eta horretan laguntzen du. Florenek egin du Del Burgori buruzko zatia, eta nik Jesus Aizpuni buruzkoa. Zergatik ikusi zenuten horrelako liburu baten beharra? Pertsonai horien bidez Nafarroako iragan hurbila interpretatzeko aukera bat zegoelako, ezta? Pertsonai ezagunak, esan bezala, eta pertsonai horiek nolabait ordezkatzen zutelako garai bat, ez? Nafarroako garai, gure iragan hurbilaren garai bat, eta gainera, egia esan pertsonai ezagunak ziren einean genekien interesa bazegoela, eta gainera, gure aldetik ere bazegoen beraien inguruan egin den autopromozioa, kasu batzutan, beste batzuek bultzatutako promozioa, hori dena kolokan jartzeko asmoa. Ikusten genulako nolabait horregatik ere hautatu genuen
izenburua, ezta? Trileroak, trilero hitza lotuta dago joku zikinarekin, zerbait irudikatu errealitatean ez dagoena, eta hori dena agerian utzi nahi genuen, eta behar bada pertsonai horiek trilerotasun horrekin erregimen trilero bat adierazten zuten edo nolabait erakusten zuten, ezta? Zen ez da pertsona gutxi batzuen portaera, kontua da, erregimen oso bat trileroa izan dela, Nafarroei erabakiak hartzeko ahalmena ukatu digutelako, eta azken finean, azkenen urtetan ikusi dugunez, Nafarroako oasisa eta ongizate eta ze ongi bizi zen Nafarroan eta horren kartoizko fatxada horren atzean zertzegoen ikusi dugu, ezta? Ustelkeria, benetako erabakia gutxi batzuen artean, eliten interesen defentsa hori, navarrismoaren eraikuntza politikoa horren atzean iragan baten ukapena dagolako, euskalduntasuna eta beste gauza askorena, ezta? Eta hori dena agerian uzteko bideon bat zen 3 pertsonai hauen biografiak egitea. Hala iruditu zitzaigun, eta ematen du, izandako Oiartzun eta izandako erantzunaren arabera, badirudi ez garela hori pentsatu dugun bakarrak, beste batzuek ere hala hartu dutela, ez? Zehaztuz, Jesus Aizpunen kasuan, Florenek orain aipatzen zuen ikuspegi hori, nik esan nezake, eta liburuan hori uste dut argi eta garbi gelditzen dela, Jesus Aizpun izan duzela politikan urte batzuetan eragina izan duzuen gizona, baina urte gutxi batzuetan. Ez zuen libururik idatzi, ez zuen utzi halako azterketa politikorik eginda, ez zuen ekarpenik egin arlo horretan. Baina 70ko azkeneko urteetan eta 80ko hamarkadako lehendabiziko urteetan izan du zuen eragin politikoa. Orduan sortu zuen UPN, zehazki 79ko urtarrilean, eta nolabait markatu zuen navarrismoaren ordezkaritza hartuko zuen partiduaren hasiera. Egia esan, bere jokaera politikoak beste lehen aipatutako Arbeloarenak bezala eta kontraesanez beteak daude, eta azkenean berak ez bakarrik amor eman zion edo egin zuen zuzen Madrilek agindutakoa, orduko ministro ezagunenen aipamena egiteagatik Martin Villa aipatuko nuke, eta hori izan duzen amejoramentuaren aurreko dekretua indarrean jarri zuena eta lege pakzionadarekin bukatu zuena, halako hitzarmen itxura bat eman, ez da hori guzia, eta Aizpunek egin zuena zen hark egindakoari eta hark agindutakoari irudia eman. Horregatikan trilero hitza baita ere. Baina jakina, orduan gertatu zen gauza bat eta da erreforma, frankismoaren erreforma. Eta erreforma horren fruitu nagusia izan duzen, oraindikan indarrean dagoen LORAFNA, hobekuntzako legea amejoramentua. Eta amejoramentuaren sorrera horretan eta amejoramentuaren egituro hori arrazoitzeko unean, askotan aipatzen dira pertsonai hauek. Gehiago del Burgo besteak baino, baina aipatzen dira pertsonai hauek. Eta horregatikan badu liburu honek gaurkatasuna, eta hau ez da hemen bukatzen. Liburu honek seguraski eskatzen ditu beste azterketa batzuk honek berean jasotzen dituen bezala orain baino lehen egindakoak ere, eta eskatzen du baita ere sakontzea eztabaida politikoan, Nafarroako eztabaida politikoan, zein diren gure ez bakarrik nortasun agiri kolektiboak, alegia gure identitatearen sustraia, baizik zergatikan hoietan dagoen navarrismoaren kontrakotasuna eta zertan oinarritzen diren ere jarrera hoiek, eta horrekin batera beste politikagintzako arlo askotan duten eragina, esate baterako kultura mailan, euskarari edo euskal kulturari dagokionez, baina baita ere politika sozialetan eta beste arloetan. Guzti horregatikan, liburunak balio du, eta nire ustez balio lezake, hemendik aurrera ere, konparaketa horiek egiteko oinarri bezala. Liburu honen aurretik ere, navarrismoaren bilakaera, ez da hemen hasten, ez da 3 pertsona hauekin hasten, ez dute hauek asmatzen, lehendikan asmatua zegoen, beste aldaketa bat izan duzuen oso garrantzitsua 20. mendean, baina hori ulertzeko ere ikusi behar dugu
hauen garaian, 80ko hamarkada horretan, 80ean, gertatu zen guzti horren azterketa. Egia da, orduan izan duzen eztabaida nagusia, erreforma edo haustura, hauek ikuspegi batetik eman zioten horreri, bultzatu zuten erreforma, haustura edo ruptura galgatu zuten, frenatu zuten, baina hor ere ez da bukatzen eztabaida. Eztabaida politikan gauza hainbeste bezala dinamikoa da, beti segitzen du, aldatzen da, baina beti gogoan izan behar duzu hor dauden arrazoiak. Eta zergatik trilero hitza, esan dugu dagoeneko 2 aldiz, hain zuzen ere ez bakarrik pertsona hauek beren postura aldaketa lotsagarriekin men eginez beti Madrilek aginduari itxura eman ziotelako, itxurak eman zizkiotelako egiten ari zen egoera berri horren aldaketari, baizik eta baita ere horretan jarraitzen dutelako neurri handi batean oraingo politikariek hauen jarraitzaile diren einean, esate baterako, Jesus Aizpunek askotan idatzi zuen, euskarari buruz, adibide honekin bukatuko dut oraingoari aldia, Jesus Aizpunek askotan idatzi zuen euskarari buruz, euskaraz jakin gabe. Eta esaten zuen, Nafarroako euskaldun batek ez dezake ezin du ulertu euskaraz hitz eginez, iparraldeko batekin edo gipuzkoar batekin. Ez bakarrik ezurra, baizik funtzikabeko esaera, eta nahikoa zuen Elizondon bera bazeuken txalet bat, hango feriara joan izan balitza, eta han ikusi nola elkarrekin ulertzen ziren, nahikoa zuen hori. Baina ez bakarrik hori, esaten zuen baita ere, Euskal Herria entidade bezala ez da existitzen, hori ez da existitzen, zergatik ez dagoelako erakunde bat horreri irudi ematen diona, hori da esatea bezala, Asia ez da existitzen, Asiaren erakunderik ez dagoelako, edo Peninsula Iberikoa ez da existitzen, jakina existitzen dela, ez da. Baina Euskal Herria ukatzeagatik ukatzen zuen horretaraino. Eta gauza horiek berak esanez, jarraitzen dute oraindik ezjakintasun berdinarekin, lotsagabekeria berdinarekin, eta baita ere iraina egiteko gogo berdinarekin, oraingo politikari batzuk, nik ere, parlamentuan hainbestetan entzun izan dut, Euskal Herria ez da existitzen, Euskarak bakarrik balio du familian hitz egin, olakoak entzun izan du ditut, eta nik uste dut liburu honek balio duela baita ere olako gauzak agerian usteko gordin-gordinean esanez, eta baita ere hauen jokatu zuten papera pixka bat salatzeko. Zuri Floren egokitu zaizu beste pertsoni lantzea. Jaime Ignacio. Bai, Jaime Ignacio del Burgo. Egia esan, Patxik landu duen Jesus Aizpunen biografian eta Jaime Ignacio del Burgoren biografian badaude elementu komunak, ez? Ez bakarrikan komunak, behaiek biak datoz eskuinaren tradiziotik, argiki datoz eliten eta frankismoaren mundutik herria edota antifrankismotik baino, hori begibistan dago, eta gainera beren bien artean ere olako dema ere egon zen, olako lehia ere egon zen, biak nahiko protagonistak zirelako, eta gainera biek nolabait foro bekuntza eta garaiko aldaketa eta reforma horien inguruan edo atzean zeuden ideiak eta nolabait beraiengan hartu nahi zutelako, hartu nahi zituztelako, nolabait horien aita edo aurkezteko. Jaime Ignacio del Burgoren kasuan, egia esan, lehenbiziko prebentzioa izan da nerea beren jokuan ez erortzea. Baita bere autopromozioan izugarrizko ahaleginak egin dituen pertsona baita, ez? Ego erraldoia duen pertsona bada, eta izugarrizko ahaleginak egin ditu bere bizitza osoan, bere ego horren mugak gainditu eta ez etengabean hazteko, ezta. Orduan, zaila izaten da batzutan halako pertsonai baten biografia egiten duzunean bere jokuan ez erortzea, ez? Bere hitzen arabera, bere autopropagandaren arabera, pentsa ezagezu izugarrizko importantzia izan zuena baino gehiago, ezta. Eta nik aitortu behar du momentun batean tentaldi horretan ere erori nintzela, hau da, sinetsi nuela, benetan Nafarroako foru hobekuntzaren egile intelektual eta esan dezagun praktikoa zela, hau da, Nafarroan gauden legislazioaren menpe, berak hori lideratu zuelako eta hori berak egin zuelako.
Gero hori errealitatea arakatzen duzunean eta beste zorroztasun batekin begiratzen diozunean, bereizten duzu bere autopublizitate, bere marketing hori eta errealitatea, ezta? Eta han nabarmentzen da, agerian gelditzen da, bera funtzionala izan zela, instrumentu bat izan zela. Beste batzuek hartu zituzten erabakiak, Nafarroan beste batzuek, eta bereziki garai hartan estatuan gertatu zena etzen Nafarroan erabaki, ez da Nafarroan gertatu zena bertan erabaki ere, hori estatu mailako bide bat inposatu zen, bide horretan nabarmena zen Hego Euskal Herriko 4 lurralden arteko batasunik etzela inondik inora onartuko, eta beraz Nafarroak bere bidea inbertzula, eta gerora Euskal Elkartea autonomoa edo bilakatu zena horrek beste bat, ezta? Hori etzen bertan erabaki, hori Madrilen erabaki zen, eta pertsonai batzuek egin zuten hori bideratu, horri aurpegia jarri nahi duzu, edo horren protagonismoa hartu, naiz eta erabakiak beste toki batzutan hartu ziren, ez? Orduan, lehenbiziko ahalegina izan da bi alderdi horiek bereiztea. Errealitatea bere konplexutasun osoarekin eta Jaime Ignacio del Burgoren autobombo edo propaganda, ez? Nik gainera, eta hori 300 saiatu gara lortzen, irri egin nahi izan dugu, pertsonai hauei kontura, hala aitortzen dugu, inolako lotxari gabe, iruditzen zitzaigulako irri egite hori ariketa beharrezkoa dela, ezta? Beren autobombo gogo horiek, Del Burgoren kasuan, aipatzen dute Espainiako aldizkari batek izandako, nik uste dut akats bat izango zela, ez? Cabezoniko deitu beharrean, cabezoniko tildearekin deitzen zuten behin gehiagotan artikulu batean, eta, bueno, cabezoniko soinu horrek ekartzen du supereroaren, ez? Olako irudi bat, ez? Eta nik uste dut, eta horre ere, Jesus Aizpunekiko lehia ere, ez da? Nafarroaren salbatzaile, mesias, hori izateko gogo hori, ez da? Errelato bat egin dute, eta hor bereziki Jaime Ignacio del Burgo, errelato horren arabera Nafarroa Franco hil zenean arriskuan zegoen, ez? Etak eta dena saku berean jartzen zutelako, Euskal Abertzaletasuna, demokratak, ezkertiarrak, antifrankista guztiak saku berean jarrita, horiek Nafarroaren nortasuna kolokan jartzen zuten. Orduan, Nafarroa salbatu beharra zegoen, benetan Euskadi gaizto horren eskuetan erotzeko arriskuan zeolako. Eta superheroeak behar ziren, eta handago lehia ez, bakoitzak superheroe nagusiaren papera hartu nahi dutelako, ezta? Horren arira irri egiteak laguntzen gaitu gertatutakoa ulertzen, ez? Batez ere ulertuz, etzela prozeso demokratiko bat izan. Nafarroan, Franco hil ondotik, Nafarroak etzuen bere estatusa, bere nortasuna erabakitzeko aukerarik etzuen izan, inposatu zitzaion, beste Euskal Lurraldetatik aparte egitea, eta autonomia edo prozesu horren baldintzak ere kanpotik etorri ziren, ez? Orduan, azken finean, Jaime Ignacio del Burgoren autobombo horren atzean, hori desairekitzen edo nolabait agerian uzten duzun einean sakonekoa argitara ematen duzu, eta han prozeso ez demokratiko bat agerian uzten duzu, hain zuzen ere agerian utziz pertsonai hauek beren burua demokratatzat hartzen bazuten ere, edo adierazi nahi bazuten ere, demokraziaren etxai nagusiak izan direla. Azken finean, ez, demokrazia hitz egin, baina herriari demokrazia ukatu. Jesus Aizpunek eta Jaime Ignacio del Burgo elkarrekin izan zituzten harremanak, beti izan ziren alde batetik lehia eta beste batetik elkarketa, maitasuna eta gorrotoa, beti maitasuna eta gorrotoa. 1978an, biak uzeden zeuden, bata kongresuan eta beste senatuan, eta hor hasi zenean eztabaidatzen Nafarroako egoera berriaren egituraketa, elkarrekin talka egin zuten, eta uzedetik bota egin nahi izan zuten Aizpun. Orduan Aizpunek atera eta sortu zuen UPN. Baina gero uzedek porrot egin zuenean, 83an, UCD-koak sartu nahi izan zuten UPN-en, eta orduan UPN-en Aizpunek eta bere ondokoek, bere hurbilekoek esaten zuten ezetz. Baina gero galdu egin zuten botaketa eta onartu egin behar izan zituzten sartzen. Eta zer esaten zuten orduan Aizpunen aldekoek, esate baterako bere kuñatua den eta bizi den Bines jaunak, Iruñeko Frankoren garaiko azken alkate ohiak. Esaten zuten, sartu nahi dute sukalderaino, UCD-koak UPN-ren barruan, gero agintzeko. Eta Aizpunek ere esaten zuen, nik UPN-ko gehiengoak
esaten duena sinatuko dut, batasunoak bezala legearen aginduz, hori esaten zuen, erderaz jakina, baina beraien arteko harremanak beti izan du ziren alde batetik gorroto persona mailakoa, baina beste alde batetik maitasun politikoa. Eta horrela iraun zuten elkarrekin ibili ziren urte guzi horietan, batzuetan gainera, elkarrekin aurkeztuz 4 aldiz, kongresuko hauteskundetan, lehendabizikoa jasu zaizpun, eta bigarrena Delburgo, gero Aizpun erretiratzen da, eta gelditzen da Delburgo lehendabizikoa. Guzti horretan, egia da, nabarmentzekoa eta azpimarratzekoa da, lehentxoago Florenek esan duena. Ez zioten Nafar herritarrei galdetu nahi izan. Eta gaur egun, Kataluniako eta ondorioz hemengo erreferenduma eta mai gainean dauden gauza hain garrantzitsua direnean, hemen ibili ziren nola edo hala altziren trikimailu guziak egiten, trikimailu eta trilero, nik uste dut elkarrekin zer ikusia duten hitzak direla, altziren trikimailu guziak egiten, ekiditeko, eragozteko edo nola baita esateko, ez albidetzeko Nafarroan erreferenduma egin zedin. Hori nola edo alda ukatu behar zioten herriari. Eta zergatik? Urte asko beranduago, behin Juan Cruz Allik berak eta gero Miguel Sanzek esan izan zuten bezala, ez bedi gerta Nafarrak erotu ditezen eta bozka dezaten guk ez nahi ez duguna. Bada espadare, hobe ez galdetzea. Horregatikan dute beren izugarrizko obsesio hori baita ere konstituzioko guri zaigu asetzeko modukoa iduritzen. Ez gaitu ase betetzen, baina xedapen iragankor laugarrena, esaten duena Nafarroak sartu nahi baldin badu Euskal Erkide Autonomoko estatutuan erreferendum bat egin beharriko litzatekela, hori da kendu nahi dutena. Zergatik, erreferendum hitzari izugarrizko beldurra, izupena diotelako. Eta hori esaten dutenean zertan oinarritzen dira. Oinarritzen ziren, eta oinarritu izan dira beti, Nafarroan ez zegoen konsulta hori egin beharrik, berez foruak baduelako beste izaera bat. Eta izaera hori da, hain zuzen ere, Nafarroak estatuarekin aldebiko hitzarmenak egiten dituela. Eta aztertu dugu, hori ere, liburu honetan agertzen da, nola gertatu zen orduan estatuaren eta Nafarroaren arteko akordioa, lege pakzionatua, 19. mendetik hasita 1978 arte indarrean zegoen lege pakzionatua indargabetu eta bertan bera utzi behar zenean. Hori gertatu zen, egun bitxi batean, 1978ko abenduaren 2an eta 3an, abenduaren 2an, Nafarroko diputazioan, 4 eta 3 hartu zuten erabaki bat, ez onartzekoa Martin Villaren dekretua. Eta hori agertu zen, periodikotara filtratu zuten. Eta periodikotara filtratu zutenean, biharamunean, Nafarroaren eguna, San Francisco Javier eguna, abenduaren 3a, egun hortan izan duzuten elkarrekin izugarrizko asarre aldia diputatu horiek elkarrekin da elkarren kontra. 4 horien burua zen Amadeo Marko, besten burua Inato Irazokik onartu nahi zuen Martin Villarena, eta hain zuzen ere, hauteskundeak gero, gertatu zen bezala, Nafarroan egin zitezela parlamentu, lehendabiziko parlamentu aukeratzeko eta horrela, Markok eta horrela ez, eta eztabaida horretan, 4 eta 3 irabazi zuten. Gero, filtrazioaren ondoren, hurrengo egunean, lehendabizi konfesatu, gero komulgatu, diputazioaren barruan, gero bazkaldu, gero kopa bana hartu, bana edo, auskalo, hartu, eta ondoren berriro bozkatu zuten, eta bigarren horretan aldatu zen. Hori guzia ikusten duzunean esaten duzu, baina hemen zer zuhurtasuna dago? Bat ere ez. Hau zer seriedadea da? Bat ere ez. Honek ze fulsa dauka? Ez dauka fulsik. Dena izan du da gezurra, dena izan du da asalkeria. Eta horretaz baliatu ziren
erreferendumik ez zela egin behar esateko. Orduan, horretarako nahi eta nahiezkoak dira horrelako azterketak eta azterketa hauek, zalantzarik gabe, eskatzen dituzte beste batzuk ere. Zeren funtsean eta sakonean egia bat da hemen agertzen dena. Navarrismoaren egitura guzia oinarririk gabea, funtsik gabea da. Da asmaketa bat, invento bat, Madrilen esanetara egindakoa, 3 pertsonai hauek baino asko zerelerago, beste pertsonai batzuk dira zalantzarik gabe garrantzitsuenak izan du zirenak, baina Madrilko ordezkari eta haien mandatari bezala. Raimundo García Garcilaso, 52 edo 13 urtez Diario de Navarroko zuzendari ohia eta beste batzuk. Hoiek inventatu zuten navarrismoa, ordura arte, 20. mendeko hasiera arte, nafar zale guzia, navarrista, benetako navarristak, euskal zaleak ziren. Eta Nafarroaren kontrariorik, nabarmenaren kontra zeuden. Zein da Nafarroaren kontrarioa? Zentralismoa. Eta orain zer gertatzen da, navarrista direla esaten duten horiek dira, zentralismoaren morroiak, hori da gertatzen dena. Hori dena salatzeko, beste gauza asko ere egin behar dira, baina liburu hauetan dauden azterketa ezberdinak eta postura aldaketa ezberdinak, ez direlako berdin Arbeloaren kasua eta Delburgorena edo Aizpunena balio dute. Gure iragan hurbila ongi ezagutzen dugu Nafarroan, zer iruditzen zaizue? Bai eta ez, ezagutza maila... Edo objetiboki behintzat ezagutzen dugu? Ezagutza maila ezberdinak daude, ezta, interesan arabera, izugarrizko manipulazioa egin da, ez? Hori da. Azken finean, eta hori guk agerian uzten dugu, ez? Hiru kasutan, nolabait Nafarroa arriskuan zegoen edo errelatu hori, kontakizun hori, nagusitu zen, eta ez zen nagusitu joku argi demokratiko batean, ideien arteko elkarturoketa batean, hori indarrez inposatu zen, ez? Eta oroitu behar dira, Nafarroan gertautakoa, Jurramendi, Montajurreko gertaerak, San Ferminak, 78koak, eta gauza guztiek ere aintzat hartu behar dira, ez? Horietako batzuk oroitzen dira, beste batzuk ez, egia esan, egon da manipulazioa handi bat, eta gu saiatu gara ere manipulazio horri aurre egiten beste realitate batzuk eta agerian utziz, eta kontakizun ofizial hori kolokan jarriz argumentazio eta datuekin, eta batzutan aski da garai batzuetan esandakoa oroitzea, gerora esandako gauza asko agerian uzteko, ezta? Egi ofizial horiek, aurreko egi ofizialek gezurtatzen dutelako batzutan, ezta? Baina egia da Nafarroan oraingoz erabaki asko nola hartu diren eta nork hartu zituen eta hori ez da sozialki ezagutzen. Ez? Kontakizun horrek nolabait erabaki demokratikotzat hartzen duelako, demokratikoa etzen erabakia. Nafarroak, gaur egun Nafarroako arautegia, esan nolabait esateko, baita estatuarekiko lotura nolabait arautzen duena, bi dira oinarri nagusiak, ez? Bata Espainiar Konstituzioa eta bestea Nafarroako Foro Hobekuntza. Nafarroako Foro Hobekuntza etzen izan estatuarekiko itun bat. Hau da, bai Aizpunek, bai Delburgok eta baita Arbeloak ere historikoki defendatu duten ideia bat. Eta da, Nafarroak erabaki duela, libreki erabaki duela gaur egun Espainiarekin duen harremana. Hori gezurra da. Hori azkenengo 5 urtetan gezurra da beti konkistan arabera eta inposazioa, menpekotasun harremanak ditugu Espainiarekin. Ez da egia itun bat dugunik. Eta Nafarroako Foro Hobekuntzaren kasuan ez da itun bat, itun politikoak berdintsuen artean bakarrikan sinatu daitezke. Eta 3. batek egin dezake arbitroarena. Espainiar Konstituzio, marko konstituzionalaren kasuan, arbitroaren paper hartzen duena epaitegi konstituzionala da. Eta parte baten tresna da, orduan nabarmena da ez dagoela itunik. Itunik egongo balitz, aukera izango genuke Nafarrok, Espainiatik demokratikoki joateko itunak gauza bat duelako baldintza, eta da ituna apurtzeko ahalmena parte batek ez badu nahi, bestela ez da ituna, bestela behartze bada, ezta? Orduan hori dena ez da behar bezala ezagutzen, eta manipulazio horri esker
iruditzen zitzaigu importante izan daitekela nola iritsi garen egoera honetara, ez? Horren atzean zer dagoen eta guk ideia batean egin dugu azpimarratzeko ahalegin handi bat, eta da demokraziari gorrotoa. Azken finean, esenzialismo horiek Delburgok insistitzen zuen Nafarroa da, edo Estatuarekin, Espainiarekin pakto bat dugu, edo Nafarroa beti oso espainolista izan da, esenzialismo horren atzean dagoena da nolabait, gauzak hola dira, orduan gauzak ezin dira eztabaidatu, beraz, jendearen iritzia eta erabakiak berdin du. Ez da beharrezkoa. Hori Jaime Ignacio Delburgok idatzi egin zuen. Nafarroako foru hobekuntza etzela erreferendum batera eraman behar, foruak sobera gauza importantea zirelako jendearen herritarren esku uzteko, belaunaldi mantendu direlako, eta bar, hori da demokraziaren ukapena demokraziaren izenean. Demokratondako, hain zuzen ere, gauza importanteak dira erabaki behar direnak. Importantenak dira denon artean erabaki beharrekoak, ez da? Doan, han nabarmentzen da badagola zertaz eztabaidatu eta oso importantea dela, batez ere zergaitik. Iragana ezagutzea beti importantea da, baina beti dakigu iragana ezin dela aldatu. Hau da, Franco hil ondotik har ziteken beste bide bat Nafarroan, bai, baina etzen hartu. Hori gaur egun ezin dugu, holako ez denboraren makina batekin aldatu, ezta? Baina etorkizuna aldatu dezakegu. Eta aldatzeko errealitateaz jabetu beharra dago, jakin behar dugu nola iritsi garen puntu honetara, eta jakin behar dugu ere, eta hor ahalegin bat egin dugu ere liburu honekin, eztabaida etorkizunaren inguruko gogoeta horretara eramanez, eta nolabait esanaz, oso gauza pozgarria dela Nafarroan abiatutako aldaketa instituzional hori, Nafarroko gobernuan, udal gehienetan eta bar, baina hori ezin da izan soilik, eta hori oso importantea bada ere, ezin da izan soilik gobernu edo kolore aldaketa bat, ezta? Alderdien kolorea. Zer, azken finean, erregimen edo deitzen dugun hori zer da? Da arautegi bat, logika politiko bat, gauzak egiteko estilo bat, hori aldatzen ez bada, nekez aldaketa nekez garatuko da zergaitik, bazken finean, eta ahalegin hori egin dugu liburuan, ezta? Erregimen hori ez zen eraikiera demokratikoan. Bestela eraiki da, ezta? Eta, egunotan edo asteotan agertu diren, hainbat komunikabidetan agertu diren gauzak adibidez UGT, komisiones eta enpresarien arteko txantxuio horiek, eta, hau da, guk 3 trilero izenburuan, 3 trilero aipatu ditugu, ikusten ari gara trileroak asko zirela eta direla, eta trileroen erregimen hori desmontatu behar dela trilerokeria guztiak agerian utziz, eta trilerokeria horiek nagusitzen dira oraingo zainbat mailatan, eta badago zer egin behar, ezta? Eta zentzu horretan iruditu zaigu hau ere aldaketa hori aurrera eramateko ekarpen bat izan daitekela, ez? Iragana mahai gainean jarriz eta esanaz, aizue, behiratu zer egin diguten, behiratu nola ukatu diguten erabakiak hartzeko aukera, goazen hori dena gainditzera, ezta? Eta esan duzun galdera horren aritik, alegia, ia ezagutzen dugun behar bezala iragan hurbila, nik ñabardura bat erantziko nuke. Eta da, iragan hurbilean, iragan urrutikoan bezala, aspaldiko iraganean bezala, gauza asko utzi ohi izaten direla desitxuratuak. Esate baterako itunaren ideia. Esaten da foruak oso gauza serioa dira eta aldatu ezina dira itun batean oinarritzen direlako. Baina non dago itun hori? Itun hori eta ñabardura hau da, ituna bakarrik egin dezakete askeak direnak. Ezin du egin ituna, ezin du egin hitzarmena edo akordioa erabaki ezin duenak. Ituna egiteko erabaki ahalmena eta erabaki eskubidea ezin bestekoak dira. Nafarroak egin duenean estatuarekin ituna nork egin du? Kontatu dut bat, eta da, hain zuzen ere, lege pakzionatua ezabatu edo indargabetu zenekoa, eta horren ordez, hobekuntzaren edo amejoramentuaren aurretik egondu zen dekretoa, dekreto ura indarrean jarri zenekoa. Hari, Joakin Gortari, diputazioko idazkari oiak, egindako liburu mardul batean, gertakizun guzti horri, 1978ko abenduaren 2 eta 3ko, gertakizun horreri deitzen dio San Francisco Javierren milagroa, deitzen dio bere liburuan. Eta gainera, xehetasun guztiz,
aipatzen du eta nola aldatu ziren jarrerak, azkenean zer egin zuten? Egin zuten onartu Madrilek agindu ziena. Eta horrekin zer egiten dute? Esan hori pakto bat izan duzela, etzen pakto bat izan duzen, onartzea Madrilek agindu ziena, beste inolako kontraproposamenik gabe ez zeukatelako eta ez zutelako herritarrengan jarri nahi erabakitzeko eskubidea. Beraz, guztiz garrantzitsua da, etorkizunerako ere esaten ari gerena eta aztertzen ari gerena, etorkizunean ere zalantzarik gabe erabakitzeko eskubide horretan oinarritzen ez dena, baldin bada ez da demokratikoa izanen alde batetik, baina ez da defendagarria ere izanen. Eta horregatikan aldaketa politikoak behar du oinarri demokratiko hori orain arte izan ez duena. Eta hori agertzen da oso argi, orduan ustez agintari bezala ibili ziren pertsonai horien jokaeretan itxura batean ematen duelako ari zirela zerbait egiten, paktuak egiten, azpi-azpian zer ari ziren. Soilik eta bakarrik Madrilek agindutakoa betetzen eta men egiten Madrilek esandakoari, baina horreri beste itxura bat ematen. Eta bada ez bada ere, beste itxura hori erabiltzen zuten, trikimailu bezala, erreferendumari bidea izteko eta Nafar herritarrei bide hori nolabait esateko oztopatzeko, etzedin hori gauzatu eta etzedin hori aurrera eraman. Zalantzarik gabe hemen agertzen dira horrekin batera beste esan dezagun zer zela da eta txantxetako goraberak, txaskarriloak eta horrelako gauzak eta horiek ere pertsonai hauek barregarri xamar edo irrigarri xamar egiten dituzte, baina azpi-azpian dagoena funtsezko gauza bat da, gauza garrantzitsu bat da eta garrantzi izugarria du etorkizunari begira. Zeren eta etorkizunean nahita nahiez demokratikoki baldintza zehatzak jarri beharko dira baldin eta egin nahi dugun bilakaera egin nahi baldin bada. Gogoan izan behar da, mejoramentuak, bekuntzako lege honek, bete dituela dagoeneko 36 edo 37 urte, 80 bateko legea da, eta oso zaharkitua dago. Ez da bete, alde batetik, baina oso zaharkitua dago beste alde askotatik. Aldaketa sakonak behar ditu, eta aldaketa sakon horiek soilik eta bakarrik izango dira benetakoak, ez baldin badira lehengo hutsegite horietan erortzen. Alegia, erabaki eskubidearen bermea eta erabaki eskubidearen heldu lekua eta indarra baldin badaukate, bestela ez dira benetakoak izanen eta ezin dugu lehen itxura emanez eskutatu zituzten gauza horiek guztiak eskutatzen utzi. Horregatikan, pertsona hauen araketa, pertsona hauek egindakoaz askoz ere urrutirago joaten da, beste asko ere aipatzen ditugu bitartean, eta baita ere balio du azkeneko hamarkada hauetan, 3 hamarkada eta erdi luze hauetan, UPNek eta PSNek osatu duten beren arteko egitura edo erregimen horren jokabidea eta jokaera aztertzeko horretarako ere balio du. Ze dokumentazio lan egin beharra izan duzue liburu hau egiteko? Gauza ezberdinak, pertsonai ezberdinak dira, hortan bai nik uste dute han bai atzematen da ezberdintasun bat, ez da. Jaime Ignacio del Burgo eta Victor Manuel Arbeloaren kasuan biak nolabait esateko idazle intelektual eta intelektual organikoak dira, ez? Hau da, politikan aritu dira, lehen mailatan, kasu batzuetan, beren bizitzako hainbat unetan, ez da, garaietan, baina horrezaz gain ekoiztu dute, produzitu dute, liburuak, Victor Manuel Arbeloaren kasuan, poemak eta bar. Biak egia esan agertzen dira eta historikoki kasik agertu dira, bata
PSOE-ren munduko referente intelektual organiko nagusi bezala, eta Jaime Ignacio del Burgo eskuin historikoaren, eskuin espainolista horren erreferentzia nagusi bezala, ez? Horrek ere bere esanahia badu, ezta? Oso mediokreak direlako biak, bai poesian, bai ensaioan, bai maila guztietan, ezta? Nik hori aipatzen du nire partean, hain zuzen ere, pobreziaren seinalea direlako, ez? Ideologikoki eta maila horretan intelektualki oso pobreak dira bi erreferente horiek, bai PSOE batetik eta bai Nafarroako eskuina bestetik. Gaztelania esango nuke oso viejunoak direla, ezta? Oso zaharkituta aurkitzen direla eta berrikuntza gutxi dagoela, ez bakarrikan pertsonai horiengan, ondoren ere ez da atzematen, ez? Aski da Espartza gaur egun UPNeko Espartzak esaten duena edo PPkoek esaten dutena eta batzutan PSNkoek ere ikusteko han berrikuntzarik ez dagoela. Duela 40 urte esaten ziren ergelkiriak berdinak errepikatzen dituztelako askotan zer esaten duten jakin gabe, ezta? Eta han egia esan gogo eta gutxi, berrikuntza gutxi, nolabait sakontasun gutxi, ezta topikoen errepikapena eta bar. Baina ezberdina dira, Aizpunen kasuan ez zuen hainbeste idatzi, orduan bere bizitzaren ingurukoak aztertu ditu batez ere Patxi, baina hor berriz osoa beratsa da, ez zuen ere Nafarroako familia ekonomiko nagusiekin izandako harremana eta bar, Victor Manuel Alberoaren kasuan bere biografia zehatzaren datu asko lortu ditu Jose Mari Espartzak, besteak beste gertutik ezagutu zuen jende askorekin hitz egiteko aukera izan duelako, nire kasuan gehiago da bere jarduera politikoa eta bere idazkien segimena. Orduan, egia esan hortan bakoitzak bere estiloa izan du, bere ikerketarako formula edo eredu bat, nik uste dut horrek aberasten duela liburu bera ere, ez? Ez baita segitu eskema bera 3 pertsonai erreparatzeko. Bakoitza baditu eta gaina estilo horiek ordezkatzen dituzte egileon ohiturak eta rutinak eta seguramente maniak ere bai, baina baita ere pertsonaiaren araberakoak dira, ezta? Azken finean, batek asko idatzi badu, horri erreparatu behar zaio, gutxi idatzi badu nekez, ezta? Baina horrek aberasten du, edonola ere gauza asko aipatzen dira, datu asko aipatzen dira, hau da, lan bat dago, igual ez dago songigu gure burua ez hori esatea, baina egia da, ez da egun batetik bestera egindako artikulu luze bat, badago gogo eta sakon bat atzean, alegin bat badago, batez ere garai hauetan azalakeria eta nagusitzen den garai hauetan, dena likido eta dena provisionala eta bizkor egiten denean, gu lan txukun bat egin nahi izan dugu, sakonera joz, zorrotza eta datuak mahai gainean jarriz. Azken finean ikerketa baten ondorioa da. Ez da espekulazio gutxa, ez da momentu batetik bestera egindako presazko olako aipamen bat. Nik uste dut hori ere aipatu gara dagoela. Oso diferenteak dira, gainera pertsonaiak. Esate baterako, Jesus Aizpunez kontarezake, lehendabiziko bere bizitu zen 71 urte. Eta lehendabiziko 50etan frankismoaren garaiak ziren, eta berak frankismoan ez zuen frankismoaren kontra ezer egin, eta gainera frankismoa justifikatu zuen bere jarrera askotan ondoren, baina politikan zuzenki ez zuen kargurik eduki, ez zuen parte zuzenik hartu. Egia da, enpresa munduan administrazioko kontseilu askotan zegoela. Batez ere, 2 arrazoirengatik. Bata, edo 3 arrazoirengatik. Bata, bere familian ahaideak zituen uhartetarrak. Eta uarte familia, Konstrukziones Uarte eta familia horren titularrak zirenak, Felipe Uarte bere koinadua zen, Nafarroan izugarrizko zati handia zeukaten orduko industrian. Imenasa, Inkinasa, Inasa, Torfinasa, horiek guziak ziren uhartetarren industriak. Baina horietaz gainera, bere anaia eta lehenago bere aita, izan du ziren, ordura arte, 1972 arte, Nafarroan izandako banku txiki batzuen lehendakariak, presidenteak. Kredito Navarro izena zuen. Gazteluen Parantzan, orain Banko Zentral dagoen eraikuntza horretan zuen bere etxe nagusia. Kredito Navarrok zeukan gainera beste banku txiki bat baita ere Gazteluen Parantzan. El Banco de la Baskonia izena zuen bere izena. Eta bi horietan
agintzen zuten ere familia honek eta banku hori sartua zegoen, baita seguro etxe batean, La Basko Navarra, baita ere beste hainbeste Inabonos eta beste enpresa askotan. Guzti horietan agertzen dira administrazio kontseiluetan bai Jesus eta bai Rafael bi anaiak. Bere aita gainera, Errepublika garaian politikan ibilitakoa zen, bi aldiz ministro izan dua, zedan, Espainiako eskuinean zeuen partidurik garrantzitsuena, bere buruzagia ezagunena Gil Roblesen, baina Rafael Aizpun Santa Fe izan duzen idazkari orokorra, ingurune hortakoa zen. Noiz sartzen da zuzenki politikan? 1973an eta erakundeak sekuestratzen du bere kuñatua Felipe Huarte eta etortzen da Jesus Aizpun eta jartzen da negoziaketako taldearen buru. Eta gero berak askotan aipatu izan duzuen eta bere familiak egindako bere biografian azaltzen da, Jesus Aizpun abogado de Navarra, izena du biografia horrek, azaltzen da, hortik abiatuta sartzen dela politikan. Sortu zuen Unión Navarra, bere aitaren partiduaren izena erabiliz, eta mundu hortan bere eragin politikoa etzen luzaroan izan du. 10 urte dorrela, UCD-koak lehen aipatu dut, sartzen direnean, tropelean, izugarrizko pila, UPN-en nagusitzen dira. Eta bera gelditzen da bigarren maila batean. Uzten diote jarraitzen diputadua izaten, izan duzen diputadua Madrilen 20 urtez, baina ez zuen gehiago indar politiko handirik izan du orduan, ez zuen tratadu politikorik edo idatzi artikuluak. Eta han hemenka eman zituen hitzaldi edo konferentzia batzuk, eta baita ere noiz behinka egin zituen beste agerraldi batzuk. Ez zitzaion ere entrevistak ematera gustatzen da hori guzia. Diferenteak izan du ziren guztiz personaiak. Eta zer esanik ez Arbeloaren kasuan, mereziko luke, Jose Mari etorri ez denez gero, gauzatxo batzuk aipatzea, Arbeloak ez zuen mainerukoa da, ez du euskeraz ikasi, baina hasi zen euskeraz ikasten, eta idatzi zuen erderaz halako poema bat momentu hartan bere jokaera adierazten zuen, eta merezi du irakurtze hau, eta besteren bat ere, beste gauza laburrak dira. Aprendo euskera y renacen las recias raíces de mi raza. Se ahondan en la tierra hundida de mi sangre. Me alborotan. La alboral geología de mi pueblo me sostienen el viento de bandera de mi patria. Hori, idatzi zuen Arbeloak. Eta beste bat, eta hau ja politagoa da. Hau, egin zituen ere jotak kantatzeko letrak, eta jota horietako bat da, si alguien duda que Navarra es parte de Euskal Herria, que pregunte a los navarros, a la historia y a la geografía. Gaur egun, igandero idazten du Kordobillako diarioan, eta sermoi horietakoren bat irakurtzen baldin badu norbaitek, gogoan izan dezala irakurri berri dudan jota hau. Gertatzen dena da, hiru pertsona jauen historia ezberdinak, bere ezberdintasunean ere, bere ezberdintasun sakonean ere, bere jarrera ezberdin eta kontra sankorro horietan ere, adierazten duela 70ko, 80ko hamarkada haietan Nafarroan gertatutakoa. Erreformak nola Nafarroari dagokionez eta ondorioz Euskal Herri osoari dagokionez eragina izan duzuen, eta baita ere erreforma horren arrazoiak nola ziren, eta nola arrazoi horietan, eta batez ere pertsonai hauei dagokienez, beren jarrera horietan, ez zuten ez eduki, ez oinarri demokratikorik, eta ez funtsezko oinarri gizarte mailako edo sozialik erabili. Eta hori da, dena axalkeria azkenean adibide bat jartzeagatik.
Esan dut lehenago, 1979an fundatzen dela UPN. Eta UPN fundatu zenean, 7 pertsona joan ziren notario baten gana, eta egin zuten partidua. Partidu hori egiteko orrialde bat idatzi zuen ideologiako erreferentzia batzuekin Jose Angel Zubiaur Alegre izeneko 7 horietako batek, politikan ibilia bera ere, eta ez zuten kongresurik egin, baina ez kongresurik, ez asanbladarik, ez besterik, eta hori horrela izanik aurkeztu ziren hauteskundetara, atera zituzten boto asko, beraien eslogana izan duzen aldi hortan, lehendabiziko aldia, eta gero beste askotan bat, en Navarra UPN, 3 hitz, en Navarra UPN, eta hori bakarrik, eta atera zituzten boto asko, gogoan izan behar dugu. Gero egiten dute lehendabiziko kongresua, 2 urte beranduago, lehendabiziko kongresuko ponentziarik ere ez da argitaratu. Eta ni saiatu naiz bilatzen, arakatu zan da hemen, ez dut aurkitu. Ez dago, ez gainera nik uste dut, baldin bat zegoen zerbait oso gordeta daukatela, eta ez dago modurik. Bigarren kongresua egiten denean da, UCD-rekin elkartzen direna, hor ja badaude paperak, baina ze paperak dira? Bueno, UPN eta UCD elkartzeko moduko paperak. Estandar, Espainiako eskuinarekin edo zentro eskuinarekin bat egiten duten ponentziak eta horrela. Baina bitarte horretan, 4 urte luzez, agian 5 osotara ez badira ere bertan, ibili ziren alderdi hortakoak, esan bezala, ez ponentziarik eta ez beste referentzia. Zein zen beren referentzia? Beren fundatzailea, eta zein ziren beren jarrerak, momentuan hartzen zituztenak. Eta beti gelditzen da, harakatuta bat edo beste, esate baterako, zergatik Jesus Aizpunek eskatu zuen konstituzioaren kontrako botoa. Sinatu genuen, ni ere anitzelako, sinatu genuen paperean jartzen du Nafarroaren askatasuna eta libertadea, eta Nafarroaren eta Nafarren askatasuna eta libertadea defendatuz, baina jakina. Gero pentsatzen duzu, baina orduan, egun horietan ere, gertatzen ari zen diputazioan izugarrizko katramila eta gora bera eta elkarren kontra zebiltzen da, agian horregatikan ere egin izanen zuen, ez dakigu. Gero defendatu zituen gauzak, ez dute deus ikustekorik horrekin. Bukatzeko, zer ikasi duzue liburu honekin eta ze hausnarketa azpimarratu nahi duzue? Ikasi, behar bada aurretik genekien zerbait berretsi edo, ez? Halako aleginak egitea merezi dula eta ekarpen bat izan daitekela, ez biraganakiko olako, begirada soilik eskaintzen duelako, baizik eta batez ere emankorra izan daitekelako Nafarroan orain ze gertatzen ari den aintzat hartzeko, horretaz pentsatzeko, eta batez ere etorkizunerako aukerak mahai gainean jartzeko, ezta? Azken finean guzti honetan ze agertzen da nabarmenki eta batez ere pertsona hauen ibilbidea eta egin dutena eta esan dutena eta ageriak, eta azken finean esaten genuen, ezta? Funtzionalak izan, hau da, beste gutxi batzuen interesen araberako tresnak izan direla eta tragedia bat izan dela Nafarroaren dako azkenengo 40 urteetan gertatutakoa. Franco hil ondotik aukera bat ireki zen, benetako demokratizazioa, eta benetako demokratizazio bat Nafarroan bi gauza ziren, eta hori oso esanguratsua da, pixka bat iraganerago edo joatzen badugu, oso interesgarria da 1926an Nafarroako Fronte Popularrak egin zuen gogoeta bat estatu kolpea gertatu handik egun gutxitara, ez? Askoz gutxi falta zelarik. Berai, Nafarroako eta estatuko ezkerrak egin zuen gogoeta bat nolabait aintzat hartuz estatuto 4 herrialdetarako, Errepublikaren garaian 4 herrialdetarako estatutoen aurrean izandako jarreraz. Eta ondorio estatzen zuten Nafarroa bakarri, Nafarroa beste euskal lurraldeekin batera eztabaida horretan klase ikuspegi soziala nagusitzen zela. Eskuinari interesatzen zitzaiola Nafarroa isolatuta gelditzea eta ez joatea beste herrialdeekin, horrela gutxi batzuen nagusitasuna bermatzen zelako esparru zabal horrek berriz herriari aukerak ematen zizkionean, ezta? Hau da, argi lotzen zuten 36an Nafarroako ezkerrakoek, ezker guztiak gaina bat eginda, demokratizazioa, aurrera
aurrerapen soziala eta euskaltzaletasun edo ikuspegi, lurraldetasun ikuspegi hori lotuta zeudela. Eta hala izan zen Franco hil ondotik ere. Benetan, Nafarroaren, hau da, batzutan auzi identitario edo deitzen duten, azken, hau da, estatuskuan norekin harreman, Espainiarekin, Euskal Herriarekin eta bar, lehia hori ez da lehia abstraktu bat. Hori lehia soziala da, gutxi batzuen edo gehiengoaren arabera enfokatu behar dena. Eta tragedia bat izan zen, Franco hil ondotik gutxi batzuen interesak nagusitzea, zer eta Nafarroaren esentzialismo, Navarra talako gauzen izenea, ezta? Nik uste dut horretatik zerbait ikas dezakegula, eta da hori ez dela bidea, beste zerbait egin behar dela, benetako demokratizazio bat behar dugula, eta esentzialismo horiek alde batera utzi behar direla, Nafarroak erabaki behar du, zer izan inork ez du eskubiderik Nafarroari edo zein herriari esateko zer den edo zer izan behar duen, hori herriak erabaki behar du, eta Nafarroak erabaki behar du bere etorkizuna. Gaur egun hori ezinezkoa da, gaurko lege arauen arabera, horiek gainditu beharko dira, eta nire iruditzen zait, ekarpen hauek laguntzen aldutela, nola iritsi ganen ona, eta batez ere zer gainditu beharko genuken ez da. Nik 3 gauza esango nituzke, behar bada batzuetan berretsi edo konfirmatu egin naiz eta zerbait ikasi ere. Bat da eskubide historikoak esaten ditugun, edo foruak esaten ditugun, horiek soilik eta bakarrik gaurkotu daitezkela erabaki eskubidearen bitartez. Ez bakarrik gaurkotu, baizik eta defendatu, beti demokraziaren baitan. Demokraziaren baitan eskubide historikoen gaurkotzea soilik da erabaki eskubidearen bitartez egin daitekena. Zehazki egin zenaren kontrakoa. Bigarren gauza, esango nuke, nolabait esateko, guk geuk ere abertzaleok, ezker abertzalekook, zalantzarik gabe ez genuela asmatu garai haietan, angeundenak behintzat, adinaren ondorioz batzuk angeunden, eta ez genuela asmatu behar bezalako mezuak ematen eta batzuetan besteen trikimailu eta trampa guzioien aurrean ez ginela azkarrak izan du, ez ginela behar bezain azkarrak izan du. Adibide bat jarriko dut. Eta da, Nafarroa erabakitzeko esparru bezala. Ez genuen hori aitortzen argi eta garbi. Eta aitortzen dugunez geroztik, ohartu gera horreri ies egiten diotela. Zer esan behar du Nafarroako demokrata batek? Nafar herritarrek erabaki dezatela. Eta zer egiten dute eta egin dute hemen dauden 3 trileroak ez ezik beste beraiek bezalako trilero guztiak. Horreri iges egin. Behar bada guk ere gure autokritika egin behar dugu. Eta 3. gauza bat esango nuke ere. Eta da, Nafar zaletasuna edo navarrismoa nahi baldin bat zaio deitu horrela, ezin daitekela benetakoa izan ez baldin bada aldi berean euskal zaletasuna. Eta hori da sartzen saiatu diren beste trikimailu bat, beste trampa sakon bat, ez hauek hasita, hauek izan du dira jarraitzaileak, eta gainera askotan eroriaz izugarrizko kontraesanetan beren buruarekin. Baina benetako Nafar zaletasunak Nafarroaren nortasun agirietako bat euskara dela ezin du ukatu. Hori delako, Nafar jendeak aukera bezala izan behar duena, euskara Nafar guzion ondarea da, orduan Nafar bakoitzak izan behar du, horrekiko izan behar duen eskubidea. Hori izango litzateke 3. gauza. Baina, guztien azpian, eta adierazlea amankomuna bezala, jarraitu beharra dagoela, eztabaida ideologikoarekin. Politikan, hori telesforo monzuen eri entzuna dut, izaten dira borroka maila asko. Borroka bat izaten da formalki politikoa dena, hauteskundeak, erakundeetan agintaritza irabaztea, eta bat eta beste. Horren azpitik izaten da beste borroka bat ekonomia mailakoa, gizarte mailakoa,
gizarte komunikabideetan egiten dena, komunikabideen bitartez egiten dena, eta hori guztia. Horren azpitik izaten da beste borroka bat, gaur egun gainera oso gaurkotasuna duena, eta da ikurren, simboloen mailan egiten dena, benetako borroka da hori ere. Eta hor dago, gizartean dago, eta jokatu behar da, lehiatu behar da hobeki esateko borroka horretan. Eta guztien azpian dago baita ere ideien mailako borroka bat, borroka ideologikoa. Borroka ideologikoak beste arau batzuk ditu, ez da borroka instituzionala bezalakoa, ez ditu borroka instituzionalak dituen kalendarioak eta nolabait esateko bete beharrak edo premiak luzaroagoan egiten dena da, baina beharrezkoa da eta luzarora gainera oso garrantzizkoa da. Eta nik uste du liburu honekin egin dugula borroka ideologiko horretan urrats bat gehiago. Ez da azkenekoa, ez da lehendabizikoa, da urrats bat. Oso nirikote, mila esker, Florena Oitz eta Patxi Zabaleta, Xaloa telebistan izatagatik eta gonbidatuta zaudete nahi duzuenean ere beste behin parte hartzera. Zuei, Eskerrik asko eta zorionak egindako lana. Mila esker. Eskerrik asko, bizar.